Texas erdi zen. Eta oso txakur maitagarri zen. Berakin ordu asko pasau nitxun, bertan egon nintzenean. Eta txakurra eta nire gela ezautu ostian, afaltzera jetxe ginen etxera, sukaldera. Home, sukaldia, 3 mai, bat altua, beste bat ertaina eta beste bat txikina, eta nik esaten nagoen, baina zer da hau? Hemen zenbat aldiz bazkaltzen dozue? Ba, asko. Eta ondo, bez. Baina, bueno, asko. Eta afalostian, ba, ja oso kantzautan hauen, eta lotara joan nintzen. Baina lotara joan aurretik, ordura arte, ba oso gustora egon nintzen, hitz egiten gurasuekin, nire lagun txominekin, aspaldiko kontuak esaten, apurtxo bat, elkarren berri gehiago eukitzen. Eta momentu batetik bestera, gelara joan nintzen loitxera. Eta bertan, ba, etxekuena gogoratu nintzen. Euskal Herrian, ba, itxin itxulako gurasuak eta itxin itxulako ba, nire arreba. Eta penatu nintzen, baina, bueno, beraien argazki bat begiratu, apurtxo baten, eta tita loduk hartu nintzen. Urrengo goixian, 11 ordu lointa gero, asko da 11 ordu, Ogardiko 12etan, nire lagun txominek gerako argisa piztu zauen. Eta ez azaben, baina Martin, zeitzen dozu ondion, lo? Eta 12ak ziren, eta nik konturatu, bez? Ba, lo zerraldo geratu nintzenan. Eta momentu ateiti bestera gozaldu, eta gozalostian Texas ezagutzera eraman ninjuten. Kotxien zahartu, kotxia behan, gainetik olan lehiotxua daukona burua ataratzeko. Olakoa, Roverra altua, eskaira bat behar zinun, sartzeko kotxe hortara, isa. Baina, bueno, horra behigo ginen, eta ezautu gauen Texas. Eta nik atara nagoen, ba, argazki pila bat, zuko behar izan duzu argazkisa guztetak jatzula, ez da? Ba, argazkisak atara nitxun, pila bat. Eta argazki horreke, pila bat ditut nire albunian. Eta, ingurua polipolitxak, eta dana hundixa. Dana, hemen bikoitza. Zuaitzak haundixagoak eta dana bikoitza. Lorez beteta, bai. Bueno, Texas, bueno. Baina inguruak eta bai. Oso politxa, impresionante. Eta, bueno, egunak oso ondo pasetan itxun, esan? Lora hundixak, bikoitzak hemengoa baino. Bai, olako lorak eta holan. Perretxikuak antzera. Eta egunez oso ondo pasetan hauen, oso entreten irute egoten nintzen, baina gabetan, ba penatu itxen nintzen. Eta zazen perretxikuak? Perretxikuak Texasen ez. Ez, hori bakarrik Euskal Herrian dago. Bai. Eta Texasen ninguela, ba hori, egunez oso ondo, baina gabez, ba penatuta gurasuen faltan. Eta, baina, bueno, esan bezala, begiratzen dutzen argazki batei, eta listo, pasetan jaten. Eta gero, urrengo egunetan hasi nintzen, itzen bideodeiak. Oinain modan da zen bideodeiak? Zuek beha itxe dozue? Norekin itzen dozue? Oso ondo. Ba, nik berdina, baina munduan alde batetik, beste munduan aldiakin. Eta dana bideollamadas, bai. Pasada bat, eta holan egoten nintzen eta komunikatzen nintzen gurasoekin egunero. Esan? Bai? Orduan trebatu eta zaz ordenadorian eta holan, ez da? Ez dut entzun markatu? Inprima dutxen dozu? Zu bakarrik? Ai, ama? Laguntzakin, oso ondo. Bueno, eta egun batzuk pasauala, astebete eta gero, helduzan ordua udalekutara joateko. Lehen konturatuko zineten esan dutela nire lagunan gutunian, udaleku batzutara gomidatu ninjuela. Eta udaleku horrek gero eta gertu hau zen. Eta hortarako be urduritasunak, izan behan lagun berrixak ingo nitxun, eta lagun horrek itxeko ingelesa behar nauen, eta inglesez justo nenbilen, eta bueno, helduzan ordua, joateko udalekutan. Maleta berriroin, armaixotik atara dana, sartu maletan, nire lagunakin batera, zerrendatu, gauza danak, zer eraman bida, maletan? Riñonera? Bueno, bai. Oso ondo. Eta guzti hori, maletan sartuta, abiatu ginen bidaian. Eta hartu gauen autobus bat. Eta 4 ordu egon ginen autobus horren barruan.
mohiru barik, autobusetik. 4 ordu. Mugitu barik. Eta atzaldeko bostetan puntuan, heldu ginen gure helmugara. Ziela udalekuak. Helmuga, helburua, tokia, heldu ginen tokia. Bai, eta heldu ginenean gure helmugara, han ezautu genitxun, udalekuak partekatuko genitxun jendia. Lagunak, eta lagun mordo bat inauen. Hasieran urduri ninguen, zenak isen ingelesez, baina bueno, apurtxo bat eskuekin gestikulau, gestuakin, eta ederki konpondu ginen. Hasierako egunetan, ezagutza jolasak, eta gero taldeetan ibili ginen, zuek bai badakitu ezagutza jolasak eta holan, ez da? Zue asko jolastuko zue. Bai, ez da? Zeltan? Okan. Partxiz. Partxizian, oso ondo, bueno. Bada joku bat. Baina, bueno, ingauan jokua gehiago mohirutekuak, eta holan apurtxo bat, elkarre zautzeko. Eta horren ostien, taldea undixauetan juntau ginen. Eta antxe ezautu nauen, nire lagun berrixa. Mikel izenekua. Texas erdi zen, Mikel izeneko lagun bat. Zela lehike ez da? Mira, munduan bestaldera euskaldun batekin aurkitzeko. Eta Mikel izena zeukola entzundakuan, igual hemen Ameriketakua da, edo ez dakit nungo izango da, euskalduna izango da, baina, bueno, enotzan importantzia ikemun. Baina handi denbora batera, holako jolas baten ibili ginen, mimika jolasetan. Eta, bera, berrepentien, han hasten da, ta-tara, tarara, ta-ta-tara, tararara, tanik, eta euskal dantzak dantzatzen hasi zen, momentu batetik bestera. Ni harritxutan inguen. Eta galdetu nuntzen, baina Mikel, zu nungua zara eta ni hemengua, Texasekua zan. Eta zan nutzen, baina zela leike euskeraz jakitia, euskal dantzak dantzatzen jakitia. Eta bai, ni ikastolara joatenaz. Eta ni, berriro? Ikastolara, Texas erdian, euskal dantzak eta euskeraz, perfecto. Pirritxek baino beto euskeraz. Eta ni, flipetan. Eta aldetu nintzen, baina zela ikasi dozu. Eta euskal etxera joaten dalako, eta euskal dantzak be, euskal etxean ikasi zauen, Texaseko euskal etxean. Eta aldetu nintzen. Eta zer di euskal etxeak? Eta purtxo bat azaldu zuztan, 6 txen zauien, euskal etxetan. Eta Mikelekin egon eta egun gutxitara udalekoak amaitu ziren. Eta ni, penatu nintzen. Zan be, lagun berrixakin itxun, oso ondo pasau nagoen, baina nire Ameriketako familixaren etxera bueltatzeko ordua heldu zan. Orduan, berriro maletakein, eramandako dana sartu maletan, argazki politxak atara taldekuak eramateko goguan, eta etxera joan nintzen. Nire lagun txominekin noski. Eta handik pare bat egunetara, mezu bat heldu jakon txominei. Baina eskera da potzera argazki kamara rekordatzeko nola zan, Karo, bestela, ez ginen gogoratuko. Nin gauza asko argazki segatik dakit, gogoratu txena zelako. Bai, eta olako baten txomin etorri zan nire gelara goiz baten tezan ustan. Ikusi ze heldu jaten mobilera. Eta zera esate zaben mezuak. Kaixo txomin, Mikel naz, udalekutan ezaututako lagunak. Dagoeneko, egun batzuk pasatu dira elkar ikusi genuen azken egunetik. Zer modu zaudete? 2 egun besterik ezien pasau, baina egun asko pasau dira. Etxera heldu nintzenean, egin nuen lehenengo gauza, zuekin bizitako esperientzia nire lagun minari kontatzea izan zen. Ez duzu imaginatzen zenba postu zen. Bere lagun mina ondarrukua zen. Eta berarekin itxesoan mintza praktika online, bideo edei bidez. Eta olako baten mezuan bukaeran, Euskaletxea, Texaseko Euskaletxea ezagutzera gonbidatu gintxuen. Eta, claro, beste bidai bat, Ameriketan zenbat bidai udalekoetara bestera, angora, Texas ezagutu kotxian handia, bum, txispun, berriro urduri. Eta urduri jarri ginen berriz. Baina, kasu honetan, Euskaletxea ezautu binauelako, nik eta txominek. Eta txominek, euskal kulturari buruz, ezer gutxi, azkenengo 5 urtiak Euskal Herritik kanpo inzitxulako. Orduan, izugarrezko ilusioa inzuzkun. Eta berriro kontatzen hasi ginen.
astelena, asteartea, asteazkena, Osteguna, ostirala, sabatu eta igandea. oso ondo. Eta olako baten, heldu zen berriro, bidaiai ekiteko unia. Eta kasu honetan, autoz bidaiatu gauen gurasuek lagunduta. Eta han hitz egin zuen Euskal Etxean parian. Euskal Etxea, handi hori be. Baserria antzeko bat, eta sartu ginenean, korrikako banderolak, pirritxe eta porrotxen argazkiak, ikurrinak, tokidanetatik, gozategi kalejira entzuten zan handik, megafonisatik, eta gu, harritxuta. Eta txalaparte klase bat, bebai, emuten zabitzen bertan. Eta olako baten, konturatu ginen, oso gauza antzerakoak itzen zauela Euskal Etxean, hemen itzen ditugunekin alderatuta. Eta bertan, egon ginen, bertan antolatu zeuden jai baten. Eta jaian, kilikiak, dantzariak, zerrikitisa, txalaparta, txistulariak, horrek arrasateko plaza emuten zauen Santamazetan. Bueno, orain arte ezautu ditugun Santamazetan, ze urten txerri dantzarik ez da egongo. Eta holan pasau goben atzalde guztia kantu eta dantza. Ez da arazi. Eta, bueno, kantutxo bat entzun goben. Barneko oihua entzuten da, ari begira, pintura zuria ikusten uzten ez duen kolore iluna. Gorpuateko lusten irauten duen bezala kolore ilun hori urtzen doa, eta baten tinta beltzaren azpian gordetzen den beldurra ageri da. Egun euritsuetan, isolamenduan aditzen diren tanta hotxen antzera gaur nire barruan senti dezaket entzuten zen soinu erdera. Egunerokotasunean dudan borrokarako grina ez zaita zaleratu gaurkoan adina. Kolorez josi dezagun zuriaren atzeko mundu iluna, ahaztu soilik ikusten duguna. Honen joan etorriak, beste haren irriak nunbait datozki, desberdinak bakoitza estaliz, ikusezinaren tinta beltz eta ilunak, aurpegi faltsua inoiz galtzen, ez duten pertsona denen oihuak bide zuzen honetan, guztiak zaizkit islatuak. Norberaren izaera estaltzen, epaitzen diren guzti horiek denak, pentsamenduak atez loturik dituzten egun eta hauak, gezuretazko maskaren atzean, gordeta bizi direnak, ez ditzaren zentzua zein den, pentsarazten jartzen hautenak. Kolorez josi dezagun
Eta Euskal Etxeko esperientziatik esaneiken bakarra, primeran pasatu nahuela da. Esperientzia aztezina izan zen. Eta azkenean, gure bertako egonaldia pixka bat luzatu zen. Baina alata guztiz ere, etxera bueltatzeko ordu ere iritsi zen. Etxera bueltatzean, Ameriketako etxera bueltatzean, oso nekatuta nauen. Eta urrengoko egunetan, urrengoko eguneko eguardira arte nauen lo. Ordu batak arte, lehenengoko egunean bezala. Eta esnatzerakoan, konturatu nintzen, ohartu nintzen, tita pasauzala hilabetia eta Euskal Herrira bueltatzeko ordua be, bazala. Egunak joan eta uztailaren 27 heldu zen. Etxera bueltatzeko eguna, 28an bueltatuko nintzen, eta 27an maleta prestatu nauen, eta etxekoei agurtu. Etxeko bakoitzari eskutitz bat idazti notan, ez? Hilabete hortan danian emundakua eskertzeko. Eta azkenian, 28an, heldu zen eguna, berriro Texasetik hegazkina hartu eta Euskal Herrira bueltatzeko. Eta Bilbora heldu nintzenean, antza zen, Bilbotik alde inagonean itxinitxun pertsona berdinak. Nire gurasuak eta nire arreba. Eta inoiz baino gehiago, hilabete pasa kanpuan egonda, inoiz baino ez du hau bezarkatu nitxun. Eta maitatu nitxun momentu horretan. Eta, esperientzia honetatik gaur egun esaneike, atzera begiratuz, kontatu dotzuedan historia honek, nire bizitzan zehar eukidoten esperientzia honenetako bat dala. Izan be, gauza asko ikasteko aukera izan hauen kanpora bidaiatu, eta bertako kultura eta bertako jendia ezautzerakoan. Eta honetatik guztitik, nik uste dut, irakaspen bat atara dutelanik. Lagun oso onak initxuen bertan, eta lagun horrekin kontaktua eukitzen jarraitzen dut, pantaila baten bitartez badabe. Beraz, badakitzue, edozein tokitara horiekuak ez dakitzue zelan erantzungo zuen. Orduan, zuek luzatu euskeraz, eta igual, naiz eta kolore, herrialde, kultura, desberdinetakoa badabe, igual, nik ezautu nagoen Mikel Lagunan bezala, euskaraz erantzungo zuen. Beraz, badakitzue. Bale? Oso ondo eta eskerrik asko etortearren. Oin garaz kantako dago azkenengo abesti bat. Ametxakureak ziren, laztanak sentimenduz beteak oarkabean. Maitasuna zen, bion arteko istorio, honetan aztitzen joan zen sua barnean. Historiaren azken une aurrean, sentimendu gariak negar marko artean, maite ziren begiradak elkartzean, urruntasuna apurtuz zoriontsu izan. Historiaren azken une aurrean, sentimendu gariak negar marko artean, maite ziren begiradak elkartzean, isiltasuna apurtuz
istorioa maitzea. Gure maitasun berba gugandik urruntzea. Laguntasuna nagusi, laguntasuna nagusi. Bueno, ba listo, hausan kontatzeko goken guztia. Eskerrik asko etortziarren, eta ontxe poliki urten, bale?